frankistak eta Vox eta presenten eta Vox eta frankistak aurkezten direla. Eta agian norbaitek esango du, baina bueno, beraien zerrendak eta ez dituzte hemen Nafarroan aurkeztu. Hoiek hor zeuden eta hoiek esaten zutenak beste aldera egiten zuten beste batzuek. Eta guk errespeto guztiarekin esaten diogu lehendakariari, hiru probintzietako lehendakariari. Beitu guk zure ilegalizazioa suertatuko balitz, ez genuke sekulan esango biktimismoa egiten ari zaretela. Hori suertatuko balitz, ez genuke sekula esango zuek kanpaina elektoral bat egiten ari zaretela. Eta guk sekulan ez genuke gauza bat egingo. Zuek ilegalak izango bazinateke, ezker independentistak herri honetan etzuen bere burua aurkeztuko inongo hauteskundetan duintasunagatik eta elkartasun abertzaleagatik. Uste dut horrekin nahiko garbi gelditzen dela zer egiteko prest gauden batzuk eta zer egin zuten beste batzuk. Eskubia erogu, ero fatxak erogu, eta gu konbentzituta gaude, balore batzuk ordezkatzen dituela Belek. Feminismo ordezkatzen du, emakumea da, injustiziaren ikurra, injustiziaren aurkako ikurra da, ezkerrekoa da, abertzalea, independentista. Ta bere parean daudenak, beste balore batzuk ordezkatzen dituzte. Eta beraz guretzat oso garbia da, autua. Autua oso erretza da, ez da sigla bat, simbolo bada, balore batzuk dira. Berak ordezkatzen dituen balore alternatiboak. Eta horregatik eskatzen dugu berarentzat botoa. Oraingoan bai, oraingoan kongresuan egongo delako. Eta oraingoan kongresuko tribunatik esango duelako, hemen askotan esan dituen gauzak eta egiak, borobilak, bere aurpegira, fasisten aurpegira. Beti egin dugun bezala. Gure errepublikan, fasistak, ilegalak izango dira. Gure errepublikan Alemanian bezala, nazismoa debekatua dago.